Ederki az gaitezen beraz, 2008an nabarmendu ziren gizarte, kirol eta kultur arloko aipamenekin. Eta lehena, gizarte alorrekoa dugu. 2008-2009 ikasturtean, Larraulen herri eskola martxan jarri zen, 2 eta 4 urte arteko bederatziunekin. Eskerrik asko eman nahi dugu, jaso dugu sariengatik. Berak esan duen bezala, 30 urte baino gehiago pasa ondoren lortu dugu gaur egun eskola izatea Larraun. Baina bidea handikan ez dugu bukatu, printzipioz 6 urte arte eman digutelago eskola eta gure lanak eta horre eskola propio izatea Larraulen bidea dutaz edo 12 urte arte gure herriko umeak bertan eskola izatzeko. Herri baten nortasuna mantentzeko eskola herri non behar dut. Eskerrik asko. Baiazko Santa Cruzetan ekitaldirik ikusgarrienetakoa izan zen ezpata dantza. Iker Folk taldeko Juan Antonio Urbeltzek eta Iñaki Arregik Andoainen berreskuratzeko lehen pauso eman zuten. Bereziki, azken honek Iñaki Arregi Andoaina. Urkiren 20. urteurrenean, azelurako pari bat. Iraganatik berreskuratu den beste dantzasoka izan da. Asteasuko jaietan bizi berritu zen urte luzez lozorran egon eta ondoren. Mikel Maizek eta beste hainbat asteasurrek Iturrizarretik ekimenaren bidez dantzasokaren berri izan zuten. Andoainen ezpata dantzarekin gertatu bezala sonatua izan zen iazko dantzasoka emanaldia asteasuko festetan. Gogoangarria eta herritar askorentzat ere hunkigarria. Beraz, Andoaindarrei eta Asteasuarrei txalo bana eskaini nahi diegu berreskuratzen lan hori guztia herri, nortasuna eta euskal kultura aberastera datorrelako. Ejon daizuela. Denboraik ez dago ez. Arratsaldeon. Pozik gaude, Andoaindarren zait, hain kutxuna den Santa Cruz eguna bezalako goiz eder baten, ermitaren inguruan bizi izandako zirrara berezi hura, berriz hemen bizitzeko aukera eman diguzulako. Ederra da, Urkiko dantzari gazteak jokinen gidaritzapean, zubi gainean ezpatak altxaturik ikustea, urduri, baina harro, egindako etorkizunean garrantzitsua izan daitekela sinistuta. Eskerrik asko. Lehen da bizi eskerrik asko denoi, eta bigarrenik esan sare hau eskaini nahi diola Asteasuko Angelesei, eta bere izpa Mirenei. Gaur Angelesek ez du hona etortzik izan, baina esan sare jaukei eskaintze jola eta zuen txaluak ere. Gazte, oso gazte nabarmentzen ari dira biak. Gipuzkoa, Euskadi, Espainiar estatua, edozein kirolarik nahiko luke maila horietan lehiatzea. Oez hori bakarrik, gure gaurko bi protagonistak 2008an gainera nazioartean han eta hemen ibili dira, hainbat partida eta txapleketa jokatuz. Katialin Orazagasti dagoeneko elitean dago. Senior mailako ligarik onenean, nazioarteko jokalariak dituen akaba bera-bera taldeko kidea da. Leizaran Eskubaloi taldean eman ditu lehen urratsak eta Robitik atera den altxorroietako bada. Jon Gaztainagaren lorpenik sonatuena 17 urte azpiko Europako txapleketa izan da. Europako txapelduna da beraz. Etorkizun oparoa duela diote, guk etorkizunaren zain egon aurretik, oraina bizi dugunez, futbolean eman dituen urratsak nahikoa meritu direla, uste dugu. Bai behintzat, kirolaren aipamen berezia berari. Eskerrik asko kirol ibilbidea jarraitzatik eta aipamen berezia guitzatik. Norbaiti eskerrak eman nahi izan ezkera, edo zure gaitza? Eskerrik asko sari hau emateagatik, eta eskerrak eman nahi ezkera baita ere, ni nire ibilbidean lagundu jaten jendie, adibidez nire entrenadoriai, Gorka Matut eta Josema Fernandezi, eta baita nire ekipokideai, hemen Leizarango jendiai, beti gatekan lortu ditugun gauzak, ekipoan lortu ditugulako. Eta bisega, eskerrik asko. Ohorezko aipamena. Aiurri aipamen berezi hauetako ohorezko aipamenaren helburua
urte luzeetako jardun eredugarria saritzea da. Zenbaitetan bizitza oso batean burututako jardun eredugarria. Gaur gure aipamen honekin omendu nahi dugun lagunak, aintzatetsi nahi dugun Andoaindarrak, bere merezimenduez guztiz gainezka hartu du gure helburu hori. Jok eko partaide izan zen gaztetatik, jok ez dakizunontzako Juventudes Obreras Cristianas da. Eta berak aitortu izan du, bertan joken erakutsi ziotela, ezur mamitaraino sartu ziotela hobe esan da, berari eta berari bezala beste batzuei, bizitza osoan bere jokabidearen iparrorratza izan dena. Ezer ez garela mundu honetan, lagun urkoa laguntzeko prest ez bagaude. Caritasen buru belarri, Ipar Ameriketako estatu batuetatik iristen zen laguntza banatzen hasi zen. Jana eta arropak banatzen. Gerra ondokoetatik burua pixkanaka altxatzen ahalegintzen ari zen Andoain eta behar gorria zegoen herrian. Larritasunean bizi eta bazterturik gelditzeko zorian zegoen Andoaindar askoren, eta ez Andoaindarrena bakarrik, ordezkaria izan zean, eta ez nolanahikoa gainera. Horregatik, gehien errepikatu diguten ez izen horrek primeran definitzen zaitu. Pobreen behar txuen abokatua. El abogado de los pobres, askok esan diguten bezala. Zu, Jose Mari, etzea oiko iraultzaile bat. Gazteek ez dute zure aurpegia kamisetetan edo metxerotan eramango. Jose Mari, ez da beharrik ere. Zure iraultza isilia izan da. Zure iraultza begirunez betea izan da. Baina ausardiaz. Zure iraultzak denboran luze jo dezake, baina iraunkor, etengabe. Horregatik, ohorezko aipamen berezi humile hau zuretzat, Jose Mari. Hori guztia aintzatetsi eta eskartzearren. Nire lehenbiziko hitzak eskerrak emateko izango dira. Eskerrak Larramendi Bazkunari, baita ere Aiurriri, ekitaldi hau antolatu dutelako. Nik ez nuen espero horrelakorik. Izan ere gure denbora guztian, inungo saririk espero gabe lan egin du. Belgikan, Jardin izeneko apaiz batek sortu zuen jok deritzana. Eta jok erakutsi zigun sakoneraino zerbait esan du Jonek, zerbait egin behar zala langileen alde, pobreen alde, behar zuen alde. Gero baita ere deporte aldetikan, Andoainen Euskalduna bazan, baina momentu ataliatu zen, 1959 hamargarren urtean hola, desegitea zikoan, zorrak zeuden, inorgetzu nahi karduik hartu, guz hartu ginean hor. Hain zuzen, demora gengo, tercera divisioa joan. Quisiera involucrar en este premio a los muchos compañeros de la JOC y de la OAC. Quisiera involucrar también, como no, a mi querida familia, a mi mujer, que tiene un mérito